Sarcásticas ante vuestras críticas. Este ser de carácter hermético define lo estético con visualidad, tranquilidad, intensidad, rompe sentimientos sensibles. Me muevo por lo imposible, me sabe imprescindible para superarme a un nivel más alto y dejarte en el asfalto. Con respecto al respeto lo detecto en espectros de estilo grotesco. Sé algo de fanfarroneo más modesto. Hip hop erritmoa sortu zuten Kultur Lab taldea duela 6 bat hilabete. Kalean egin zuten topo, non bestela. Batek hau ezan, besteak zera erantzun, hirugarrenak aldetu eta laugarrenak musika jarri. DJ Kirrin oinatiarra burdutela elkartu dira Johan, Charlie eta Moja. Johan eta Charlie Ekuadorretik etorritakoak dira. Mojame berriz Zaharako basamortutik. Tindufeko errefuxiatuen kanpamendutik. Bakoitzak bere realitate propioa ezagutu du, eta iturri hori erabiltzen du hip-hopean egiteko. Munduaren egoera, immigrazioa, pobrezia, maitasuna, gorrotoa, gerrak, injustiziak. Milaka historio kantu bakar batean konprimitzeko gai dira. Aldarrikapenei oihu egiteko gogoei erantzuna emateko sortu zuten Kultur Lab, Kultur Latin Afro Basque, eta etorkizunean ez dituzte isilduko. Lehenengo proiektua dagoeneko eskuartean dutena maketa bat grabatzea da. Kultur Lab sortu zen Kalian, ez? Izan zen movida bat ez da, ni noia dizokei urte asko ez. Eta zen proiektua neukala mentian ez, da guztai etxaten, da nintzen bakarra oinatin ez. Ez hauen tipo musika aldetik ez hauen hori. Eta derrepenten ez hautuen lagun bat egin egon nintzen, dala Miren. Eta harrek ezagozko neukala beste lagun batzuk egiten ebela kantau eta rapeau, da esan zen gabaten presentau. Eta bakale urte ginen, da itxosue, kantau itxosue bai, da zuepe bai, da hasi ginen Kalian, ez? Kanta egin hasi ginen pilin bat, da horti sortu zen, ez? Pilin bat, como esaten dana, de la calle, tio. Hasi ginen Kalian kanta egin, da hortik sortu ginen. Hemen atzian ikusti zuenez, daku Moja daku, Zaharakoa da bea, hemen daku Johan, dela ekuatoriarra, eta daku atzien bebai Charlie, dela ekuatoriarra, eta nik uste zuenez soinatikoa naiz. Eurak ja lagunak zian, da zautu itxezian, eta ezatu dut, ezan Pakon juntau ginen egon baten, hasi ginenan kantuan, Pako bertan kantuan, da horti, sábado noche, ez? Pilin bat zerbezatxon batean, da hola, guztua, hasi ginen guztua, ilusioaz, da hortik urrengo egun batzutan geratu ginen, da hasi ginen pilin bat ideak eta konkreta iten, ze biak egin talde bat sortketa biak egela, eta hortik, más o menos. Pentsa iten duela hip-hop estilo bat, nik ez duten abiar finkaitea estilo propio bat, ez? Ezatena hip-hopa, ez? Nei beti da nahi izan naiz disjokisa de tekno, ez? Da nahi beti guztaitxat musikia, sobre todo elektronikoa, ez? Elektronikia zitzen da musika asko guztaitxat, eta ez da jorti sortu zen pili bat. Arrarua Euskal Herrixan ez da idan. Oinatin, deba genean igual bai, ez? Ez da, bontxe horti abitzen zuten nabil horti zehoze, baina bai, izaleke lehengoa gala, ez? Debago janean. Bueno, hip-hopa, zela esan, ez? Ne ustez movimentua da. Movimentu bat, kalia, protestia, graffiti, skate, un poco danetik, ez? Hip-hopa, oindala, ez da hitz, laro gixean hola sartuko zen, eta sortu zen, zela esan, fiesta mouan, ez? Beti goten zen disjokei bat pintxaiten egoten zen, ez? Eta egiten zen tipiko fiesta funky o lo que sea, eta egoten zen beti presentadore bat, ez? Eta beha presenta egiten zen, hemen dau disjoke hau o tal ikual. Eta hortik pini bat fanzian fami hartzen presentadoriak isa DJ isa baino gehiago, ez? Eta pini bat egon zen, bebai, pini bat moskeo DJ eta MC artian, ez? Zeratik lehen zian protagonista gana zian disjokeixak. Eta hortik hasi zen bestiak hartzen protagonismoa presentazioan, eta ja hasi zian pini bat kantaiten, rima batzu botaten, eta hortik sortu zen, ez? Izenak eta enoia esatea, eta hori txiku más o menos. Eta jakin estatu batuetan sortu zela, eta beltzak sortu zobera. Nik nire alde, osea nik
disjokei moduan eta produktore moduan esango dut netzako musika dela garrantzitsua, ez? Nik geixo bentsat fijaiten naiz musikan letra baino, ez? Letrak oso importantia da, edozeinek esango zuen letrea dela importantzia gehien dakona, ez? Hor doia, azkenean letran doia zukin jozun protestia o zukin jozun zeri buruz ideatzi duzun, ez? Horrek hitzak asko esaten dau. Baina hitzak esatez nik esatzen moan, nik como disjokei, nahi xagot musikia. Gero produzitzeko momentuan ideak eta ukitzeko. Kulturlapetan hartzea, bai nire produzioak, bai euran produzioak, ez? Euran letrak, gehien garrantzia nik emungo txaten letrari. Bazia, musikia beti hartzeti doia eta letrak garrantzia asko dako guretako, sobretodo kulturlapendako, ez? Izenak esaten da moan, kulturlap, Latin Afro-Bask, da kultura diferenteko jentiaga eta hori biu plasmaitea bai estena isuan, bai gure bizitzeko eran, bai letretan. Mi boca dispara palabras sarcásticas ante vuestras críticas. Este ser de carácter hermético define lo estético con visualidad. Kulturlapek aldarrituko hau askatasuna, ez? Bizitzako askatasuna, immigrazioa eta bizitzeko era, ez? Ni uste dut hori esango dela. Gero bestia noizbaiten zehoz etorri biala etorrikoa. Horren zaino ez gauz. Gu oin guria.